Ale bat poltsikoan, Nerea Loiolarena. Saltxitxa itxurako arrainak. Saiatu zarete inoiz arraintxoak marrazten, jakingo duzue orduan ez dela batere lan erraza. Xanari arrainak saltxitxa itxurarekin ateratzen zaizkio. Edo hori da berak pentsatzen duena behintzat. Xana ez da oso ume luzea. Ez da semaforoak bezain luzea, behintzat. Baina ez da txiki-txikia ere. Sukaldeko goiko kaxoira erraz iristen da eta ez dago gizena. Naiz eta txokolatea eta txorizo Pamplona oso gustuko dituen. Ez da argalegia ere. Praka bakeroak lotu eta ez baitzazkio orgatiletara erortzen. Begiak borobil-borobilak ditu. Eta bi begien artean... Ai, ene! Aldakizu zer daukat bi begien artean? Sudurra! Alegia, Xana 8 urteko beste edozein ume bezalakoa da. Eta ume guztiei bezala egunkaria irakurtzea eta hortza garbitzea gustatzen zaio. Ez ba, ume guztiei bezala gehiena jolastea gustatzen zaio. Azken aldian ordea ez dabil oso gustura nahiko triste sentitzen da. Egia esan gertatzen zaiona da ikusten dituela beste guztiak bera baino indartsuagoa, ikusten dituela beste guztiak bera baino azkarrago, bera baino argiago, altuago, ausartago, politago, trebeago. Inbidiaz ikusten du izarne ondoko kelakoak nola egiten duen korrika, eskaileretan gora. Pinaka igotzen dituelako eskailerak, eta berak ordea banan igo behar izaten dituelako estropezurik egin nahi ez badu. Asko gustatzen zaio nola irakurtzen dituen ipuinak, bere anaia Xabik. Basa jaunen ahotsa izugarri ondo egiten duelako, eta maite du nola margotzen duen itsasoa bere lagun Malenek. Malenek munduko itsasorik politena margotzen du. Harritxoa, arrantxo txikiz duetea eta itsasortzi pirata beldurgarri bat eta guzti. Baina berari itsasoa ilunegi ateratzen zaio. Bera arrainak saltxitxa itxura dute eta itsasortzi piratak... Ai, itsasortzi piratak beldurra eman beharrean txalupatxo bat dirudi. Horregatik eskailera korrikaigotzaari utzi dion Xanak azkenaldian ez ditu lehen bezain beste ipuin irakurtzen eta bere margoek denbora gehiagi daramate estutxe barruan. Txiriza babes leku. Astelehen goiza da gaur, eta Xana ikastolan dago. Paseio guztia zeharkatu eta eskuinaldean gelditzen den gela bat da berea. Azken aste hauetan Marinelei buruz ikasten ari dira, eta leiho ondoko mahai batean eserita dago, Malen ondoan duen. Kontzentratuta dabil margotu berri duen bale bat gureizekin mozten eta andereño galdetu dio. Xana irakurriko diguzu mesedez arbenean jartzen duena? Bai, erantzun du Xanak urduri baina. Ez da irakurtzen hasi. Hasi zaitezke ba, andereñok berriz. Xanak irakurtzen hasi nahi du baina ezin du. Ez dut ondo irakurriko pentsatu du. Ez dut ondo irakurriko. Albo batera begiratu eta Malen begiradarekin topo egin tean gehiago urduritu da. Ingurura begiratu eta denak berari begira daudela ikusi duenean, are urduriago jarri da. Ez dut ondo irakurriko, hasi zaio errepikatzen bere buruari behin eta berriz. Hainbeste aldiz pentsatu du hori, non azkenean guztiz etxita aulkitik salto egin eta gelatik korrika atera den negarrez. Paseioa zeharkatu du ahalik eta abiadura handienean, eta kanpora atera da. Jolastokira iritsi denean, txerrestra azpira sartu da
sartu eta antxe gelditu da bilbil eginda. Burua belaun artean sarturik eta negarrari eutsi ezinik. Txirrista azpiko toki hori berezia eta kutsuna izan da beti Xanarentzat. 3 urterekin korrika ari zela erori eta konturatu zen txirrista azpialdean azenario irribarretsu bat zegoela marraztuta. Hain zein barregarrian azenario hori hartutako mina pixka bat arindu zitzaion. Egun hartatik aurrera, Xanak toki hori bilatzen du hobeto sentitu nahi duen bakoitzean. Azenarioari begira jarri orduko, andereñoa azaldu da txirrista ondora. Ederki ezagutzen baitu Xanaren babeslekua. Zer gertatzen zaizu, Xana? Ez dakit, ez dut hitz egin nahi, esan du Xanak kapeka begirada azenariotik kendu gabe. Andereñoa pentsakor gelditu da unerako, eta azkenean esan dio. Ondo da, ez dugu orain gertatutakoaz hitz egingo nahi ez baduzu. Baina zer iruditzen zure etxekoei deitu eta egoera azaltzen badiet, horrela lasaiagoz daudenean beraiekin hitz egingo duzu. Ados? Xanak ez dauka oso garbi etxekoekin gaiaz hitz egin nahi duen edo ez, baina une horretan bakean ustea nahi duenez, baiezko keinua egin dio buruarekin andereñoari. Ahol eta Baldar! Bazkalorduan etxera iritsi denean, beraiekin hitz egiteko gogoz dago ama, andereñoak telefonoz kontratu baitio gertatutakoa. Hasiera batean, Xana lotxatuta sentitu da. Etxekoak haserre izango dituela uste du eta ez du hitz egin nahi. Baina amak hitz egiten hasi zaionean ikusi du ez dagoela batere haserre. Horregatik pixka bat lasaitu eta esan du. Irakurtzen hasi nahi nuen amatxo, baina ez nuen. Denak niri begira zeuden. Baldarra naizelako irakurtzen. Amatxo baldarra naiz. Gauza guztietan. Dena gaizki ateratzen zait. Ez zara baldarra gauza guztietan, Xana, esan dio amak harrituta. Bai, baldarra naiz, denek egiten dute dena nik baino hobeto. Izarnek nik baino azkarrago igotzen ditu ikastolako eskailerak. Xabik nik baino askoz hobeto kontatzen ditu ipuinak. Eta nire arraintxoek saltxitxa itxura dute, bota du arrapaladan. Eta amari besarkatuta negarrez hasita. Saiatu da ama Xanari ikusaratzen oker dabilela ez dela egia esaten duen hori. Adibidez goratu dio zeinen ondo egiten zituen aurreko batean txokolatezko madalenak, goxo-goxoa, edo ze eskulan politak egiten zuen komuneko paperarekin. Gabonetarako zuaitzen jartzeko baita zein gustura ibili zen aurreko astean ere lagunekin patinean. Baina alferrek izan da, Xanak ahul eta Baldar ikusten du bere burua ispiluan. Hitzak egi! Hurrengo goizean ikastolara abiatzeko ordua iritsi denean, birokia jantzi eta zerbait nabaritu du poltsikoan. Ara, zer daukat hemen? Esku artean hartu du eta hasieran sugu zurdin handi bat dela iruditu zaio. Baina ez, gogorra dago, gogorra. Harri bat da, harri urdin bitxi bat. Goitik eta behetik, ezkerretik eta eskuinetik begiratu dio, eta halako baten letra txikitxo batzuk idatzirik daudela ikusi du Xanak. Aurpegia harrira hurbildu, begiak zimurtu eta irakurri du hitzak egi. Hitzak egi, pentsakor gelditu da. Zer esan nahi ote du hitz horiek? Zein hitz dira egia? Hitzak egi. Hitzak egi. Amaren ahotsak pentsamenduen itsasotik bere gelara bueltan ekarri du Xana. Xana, goazen, berandu iritsiko zara eta ikastolara. Egoak!
Bere etxearen eta eskolaren artean Xanak oso gogoko dituen hainbat gauza daude. Lehendabizi, txirristak hiribil gorri bat duen parke batetik pasatzen dira. Ondoren, aitzitzarekin bolo-jokoan ibiltzeko erabiltzen duten zelaitxo baten ondotik eta jarraian eskuinetara hartu eta gehien maite duena dago. Zebra bide luze bat. Munduko zebra biderik luzena dela diote beti Xana. Eta bere lagunek zebra bidearen alde batean jarri eta ezinezkoa baita beste aldea ikustea. Eta egunero, zebra bide horretara iristean jolas bat egitea gustatzen zaio. Amatxo, ezin dira marra beltzak zapaldu, eta beste alderaino marra beltzik zapaldu gabe iristen banaiz, hegoak aterako zaizkit ikastolaraino egan eginez joateko. Eta hortxe joaten da Xana egunero zebra bide bukaeratik ikastolaraino. Besoak astinduz, hegazti bat dela imaginatuz. Batzuetan txori txiki bihurtzen da, eta besoak ia gorputzetik zabaldu gabe azkar mugitzen ditu gora eta behera. Beste batzuetan ordea putrearen paperean sartzen da eta besoak alik eta luzatuen eramaten ditu, planeatzen joango balitz bezala. Gaurkoan ordea gauza zoragarri bat gertatu da. Zebra bidea marra beltzik zapaldu gabe igaro duenean, bai, ez duzue sinetsiko, baina zebra bidea marra beltzik zapaldu gabe igaro duenean, hegoak atera zaizkio Xanari. Bi hego handi eta eder. Lepoaren atzealdean hasi eta belaun pareainoko luzera dute. Erdialdeko luma marroiskak dira. Hegoen ertzak luma txuri handi distiratxuz osaturik daude, eta berealdeko muturrean luma gorri luze bat dago. Xanak harrituta begiratu dio eskuinaldeko hegoari, eta liluratuta ezkerraldekoari, eta orduan bere aurpegia irribarre bihurtu da. Eta arrano handi bat bailitzan hegoak astindu eta gan joango da ikastolaraino. Egia ote? Ikastola ondoko parkean lurreratu denean, Xanak hankak dardarka ditu eta bihotza lehertu beharrean. Alde batetik zirrara bizian dago egin berri duen hegaldiaren gatik. Inoiz amestu zezakeena, baina ederragoa izan da egan egitea. Beste alde batetik triste jarri da, lurreratu bezain laster hegoak desagertu zaizkiolako. Eta azkenik guztiz harrituta dago, gertatu dena zoragarria izan den arren ez dakielako nola emontre gertatu den. Harria atera du orduan poltsikotik, eta begira galditu zaio. Gauza bat bururatu zaio, baina egia ote da? Posible alda harri horrek esandako hitzak egia bihurtzea? Alegia, Xanak benetan nahi duen zerbait esan eta hitz horiek egia bihurtuko alditu harriak? Frogatu egin behar dut, eta hau guztia harriarengatik esan den, pentsatu du Xanak. Ingurura begira jarri da, ez daki zer egin harriak funtzionatzen duen ikusteko. Lehendabizi, parkeko txirristraren gaineko egurretik salto egitea bururatu zaio. Baina aukera hau ez zaio guzti segurua iruditu. Zeren eta egorik aterako ez balitz, segurako zartakoa emango luke lurraren kontra. Burua usteko adinakoa. Ondoren, aparkatuta dagoen auto bat lekuz aldatzea pentsatu du harriak emango dion indarra erabiliz. Baina aukera hau ere ahaztu egin du. Horretan ari den bitartean, autoko jabea azalduko balitz, berarekin haserretuko litzateke. Zaila egiten ari zaio fundamentuzko proba bat pentsatzea. Halako batean, ur putzu handi bat ikusi du iturri baten ondoan, eta ideia bat bururatu zaio. Jarri da Xana putzuaren alde batean eta hautz irmoz esan du. Putzuaren gainetik salto egingo dut. Itxi ditu begiak, estutu ukabilak eta kontatzen hasi da. 1, 2, eta geldirik dago Xana. Eta putzudera erotzen banaiz, pentsatu du. Ezin ez bustita joan gelara, ezinezkoa da horrelako salto handirik egitea. Xanak ez daki saiatu edo ez. Nahi du, baina berri hori baldar sentitzen da, eta ez duela lortuko uste du. Hori pentsatzen ari dela, kilimatxo batzuk igarri ditu bizkarraldean, eta zebra bidean gertatutakoaz gogoratu da. Bai horixe, lortuko dut, putzuaren gainetik salto egingo dut, oiukatu du eztarriko zainak lehertu beharrean. Begiak itxi ditu, ukabia estutu, eta 1, 2, eta 3! Daukarindar guztia erabiliz egin du salto Xanak.
Hankak berrirore lurrean somatu dituenean, begiak ireki gabe, eskuekin bere gorputza ekoitu du. Lehendabizi, bularraldea lehorra dagoen baieztatu du eta ondoren hankak eta oinak igurtzi ditu. Salto egin aurretik bezain lehor dagoela ikustean, harria gogoreztu du eskuartean. Juhu! Oiukatu du pozik saltokari den bitartean. Harria erabiliz edo zer gauza egin dezake. Zoriontasunez gainezka, herriari mutxu bat eman dio eta ikastolara sartu da korrika batean. Burua. Goizero herria poltsikoan daramanetik beste mea dirudi Xanak. Ausartzen ez zen gauza asko egiten hasi da berriro, eta izugarri ari da gozatzen egoera berri honetan. Gaurko jolas orduan, adibidez, lagunak ikusi ditu baloia hartzen eta eratxeraukekin futbol zelairantz joaten. Beraiek zaharragoak dira, eta normalean irabazi egiten dute. Horregatik, olakoetan, Xanak nahiago du begira gelditzea. Gaur desberdin ikuste ditu gauzak. Futbolan jolastu eta honena izango naiz, eta pausa bizien murgildua lagun artean. Esan daiteke, inoiz ez bezala ibili dela baloiaren atzetik korrika. Golik ez du sartu, eta gainera, azkenean bere taldea galdu egin du. Baina berak oso ondo pasatu du, eta primeran sentitzen da alduen gauzak egin dutelako, eta benetan ondo jokatu dela pentsatzen duelako. Ostegun arratsalde euritsu eta haizetsu dabil. Aterkia ateratzea alferrik den arratsalde horietako bat da. Eginalak eginda ere blai bukatzen duzulako. Horrelakoetan, ikastolatik atera eta etxera joaten da Xana. Batzuetan, lagunen batekin eta bakarrik beste batzuetan. Bakarrik dago gaurkoan eta pixka bat aspertuta. Platano bat jaten bukatzen ari dela, ideia bat bururatu eta esan dio amari. Kriston marrazki polita margotuko dut gaur, amatxo. Eta hortxe jarri da buru belarri bere marrazkia egiten. Badaki harritxoari esker marrazki eder bat aterako zaiola. Beraz, inongo kezkarik gabe jardun du kolore asko erabiltzen. Bukatzean egiaztatu du. Itsasoa argitsua atera zaiola. Arraintxoek ez dutela saltxitxa itxurarik eta. Lehen aldiz, itsasontzi pirata beldurgarri bat atera zaiola. Bandera beltz eta guzti. Harririk gabe. Hurrengo goizean ikastolara joateko prest dagoela egarria sentitu du. Edalontzia aurrez bete eta ora hurbildu duenean irrist egin dio eskuartetik eta lurrera erorita. Edalontzia ez da hautsi, baina Xanaren prakak blai eginda daude. Pixka bat larritu du ez duelako ikastolara berandu irritsi nahi eta horregatik azkar gelara joan praka guztiak erantzi eta beste batzuk jantzi ditu. Presaren presaz, ahaztu egin zaio harritxoa poltsiko saldatzea eta halaxe abiatu da ikastolarantz. Haririk gabe. Inauterietako mozoroak prestatzen ari dira aste honetan. Gaur, lauko taldetan jarritak aretak margotzen ari dira eta andereñoak badakienez azkenaldian Xana alaiago eta lasaiago dagoela duela aste batzuk bezala galdetu dio. Xana, irakurriko diguzu mesedez arbilean jartzen duena? Bale, erantzun dio alaiki Xana gaurkoan, eta hola zile irakurtzen. Zabatu da pixka bat izbatean eta andereñoari galdetu behar izan dio beste hitz bat nola irakurtzen den. Baina primeran ari dela sentitu du, gustura aritu da irakurtzen. Jolas orduan lagun batzuk sokasaltoan ikusi eta berehala joan da Xana beraien gana. Saltokaritzea ikaragarri gustatzen zaio. Baietz 30 salto jarraian egin, esan dio Izar. Neri sokari ematen ari zaio eta, ez. Uste duzu erortuko duela 30 salto jarraian egitea? Salto asko dira baina. Bai, izebetan atera da Xana sokaren azpitik, eta batez lehar zen. 30 salto osatzeko zazpi falta zirela, bere lagunak txorakeriak egiten hasi dira Xanak kale egin dezan. Xabien aurpegiak sekulako barregura eragin dio Xanari, eta ia lurrera dira, baina halere lortu du 30 saltoak osatzea. Txirinan jo duenean oraindik batez ari dira lagun taldekoak. Aspaldiko jolas ordu dibertigarriena izan da gaurkoa. Aikatxo harritxo. Eguerdian, etxera itzuli eta amari kontatu dio goizteko jolas orduan zeinen ondo pasatu duen, eta irista platerkada eder bat jan ondoren gelara joan da jolastera. Ohe gainean salto egin, eta nahi gabe goiztan erantzi dituen prakak lurrera bota dituenean, klok, soinu bat entzun du. Hartu ditu prakak lurretik, sartu du eskua poltsikoan eta ara, arriba bertan dago eta.
Zeharo harrituta gelditu da herriari begira. Hau ezinezkoa da, pentsatu du. Oso ondo irakurri dut eta gaur eskolan. Soka saltoan 30 salto egin ditut eta jarraia. Harridura pixkanaka postasun bilakatu da, eta konturatu orduko zoriontasun horrek gainezka egin du Xanaren gorputzetik kanpo. Orain artean, sekula sentitu ez duen zerbait sentitzen ari da une honetan. Badakizu ez zer den? Harrotasuna. Xana bere burua zarro sentitzen da bere bizitzan lehen aldiz. Harria hemen egon baldin badago guztian zehar, orduan laguntzari gabe egin du dena, pentsatu du. Harria lurretik jaso, txori txiki bat izango balitzu zela eskuartean hartu eta esan dio goxo-goxo. Eskerrik asko, Harritxo. Idea ikaina. Aste batzuk geroago, ikastolan ondoko parkean, sokasaltoan ari dela, Xanak Malen ikusi du bazter batean eserita. Triste aurpegia daukala iruditu zaio. Normalean oso laia esaten da bere laguna, baina gaurkoan konpetilun dago, eta erredututa jolasa utzi eta lagunaren gana hurbildu da. Malen, kaixo Xana, erantzun dio txilun samarrarekin. Ondo zaude, galdetu dio Xanak. Bai, Malenek baietza erantzun duen arren Xanari ezaio iruditzen lagunak ondo dagoenik, eta horregatik berriro galdetu dio. Ondo zaude benetan, laguntzarik nahi? Bueno, ezin didazu lagundu. Sokasaltoan jolastu nahi dut, baina ez naiz ausartzen. Zuek oso ondo egiten duzue salto, eta nik ez. Erori egingo naiz eta barre egingo didezue. Xanak oso ondo daki Malen nola sentitzen den. Gogoratzen du zeinen txiki sentitzen zen bera Malenek arraintxo politaiak margoten zituenean eta bereak saltxitxa itxura zutenean. Gogoratzen du zein triste jartzen zen itsasontzi pirata beldurgarri bat marraztu eta Malenek egindakoa askoz gehiago gustatzen zitzaionean. Eta horregatik saiatu da Xana Malen animatzen. Ez dizugu barrerik egingo, Malen. Denok erortzen gara sokasaltoan. Etorri jolastera. Ez, bakarrik egon nahi dut, Xana. Utzi nazazu bakean. Ahotsi ilunez hori entzun eta hura edatera joan da burumakur. Hain zuzen ere, Xanak aste batzuk lehenago saltatu zuen putzu handiaren ondoko iturrira joan da Malen. Hori ikustean, Xanari irribarre bat marraztu zaio aurpegian, orain badakielako ze egin dezaken Maleni laguntzeko. Ingurura behiratu du bere berokiaren bila, sokasaltoan berotu egin baita eta ez baitu gogoratzen nuntzi duen. Banku baten gainean dagoela ikusi duenean, korrika abiatu da bertara eta eskuineko patrikan zerbaiten bila hasi da. Baina patrikan borragoma zati bat besterik ez dago. Sartu du orduan eskua eskerrekoan eta bai. Hemen zaude, Harritxo, ze ondo? Esan dio Harriari beste inork ez entzuteko moduan. Jolas orduaren amaiera dela esaten duen txirrinak jo duenean, Xana zain egon da Malen ikastorarantz abiatu arte, eta bere atzetik joan da. Zain egon da Malen gelan sartu arte bere atzetik sartzeko, eta Malenek berokiak kakoan zintzilikatu zain egon da. Orduan poltsikotik bere Harritxo urdin kutun atera, azken musutxuak eman, eta Malenek bere berokiko poltsikoan sartu du, inork ikusi gabe.